Nere 18. urtea, baina, 19. aldia da pintxanan, zuzentzen, eta niretzako ohore bat da. Sentsazioak, niretzako da emozioa, da barrutik sentitzen duten gauza bat, txiki-txikitatik atera naiz, orduan. Inauteritako abestik, ni tolosakoa naiz, orduan giroa, gero ere azkenen familitik handatorkit asko, ez? Familiko musikarik dira, orduan bai. Azkenen, pintxana da, txaranga bat, ikustuz be, izugarria, haundia da. Aukera ematen, jende askoi aukera ematen dion txaranga bat, bai gazte, bai heldu, eta ustez, behin edo, bitan edo, aldan guztitan, jotzea etorri behar dara, nik gonbidatu eta izuet. Bildurrak kentzeko, denak hasi gehala hemendik, denak hemendik hasi geha ikasten eta lanen, eta hola ikasten da, ateratzen.